eta lehenik milesker hurbiltzeagatik agerraldi honetarat. Hemen gara bilduak eskualerria bildu eta eskualerria bai, bi indar politiko, baina proiektu bakar bat, proiektu nazional bakar bat. Eta agerraldi honen karietarat, 2015-eko aberri egunaren atarian, honako hau adierazi nahi dugu. 2015-garen urteko aberri egunaren bezperetan, garai gogorrak bizi ditugu oraindik ere. Baina euskal gizartearen etengabeko kemenari eta lanari esker, itxaropenaren atea parez pare zabalik dauka gure herriak. Oraindik ere, giza eskubideen urraketa larriak pairatzen jarraitzen dugu euskal herritarrok, Espainiako eta Frantziako estatuen aldetik. Oraindik ere, euskal herriaren izena eta izana ukatzen jarraitzen dute. Bi estatuek gure gain ezarritako menpekotasun eta inposizio sistema oso bat pairatzen jarraitzen dugu. Gutxi batzuen mesedetan aritzeko, eta herritar asko eta asko miseria gorrirak kondenatzeko oinarriekin eraikitako Espainiako eta Frantziako estatuen atzaparretan harrapaturik jarraitzen dugu. Errealitate hori, errealitate gordin hori ukaezina bada ere, etorkizunari beste begirada batekin begiratzeko arrazoiak ere nunahi aurkitzen ditugu. Denboran oso atzera ere ez da egin behar, horren adibide eranguratsuak bilatzeko. Azken bi asteburuetan, EH Baik, sekulan ezkerreko abertzaleen indar politiko batek lortutako emaitza onenak erdietsi ditu Ipar Euskal Herriko kantonamenduetako hauteskundetan. Nafarroan ere, urtetan erregimenak eraikitako horma sendoa eraisteko aukera paregabea daukagu ondoko udal eta foru hauteskundetan. Egun guti batzuen bizitza gelditzen zaio Nafarroako erregimenari. Nafarrek hala erabakiko dutelako ondoko udal eta foru hauteskundetan. Araban, EH Bildun elkartutako ezkerreko indar soberanistek lehen indarra izaiteko posizionatuak daude. Gipuzkoan, duela lau urte hasitako eraldaketa politikoak sendotzen joateko jauzia emaiteko ordua heldu da. Eta Bizkaian, beste urrats funtsezkoa emanen da aldaketa gauzatzeko bidean. Baina ez hori bakarrik. Joan den urtarrilaren 24ean, EH Bilduk eta EH Baik erabakitzeko eskubidea oinarri duen euskal estatua eratzen joaiteko proposamen politikoa aurkeztu genien euskal herritarrei eta euskal eragile guziei. Gure herriak behar duen estatua eta askatasun osoa erdiesteko aukera historikoa sortarazi dugu. Euskal herritarren eskubide guziak eta ongizatea bermatuko dituen euskal estatua behar dugu. Gure nortasuna, hizkuntza, kultura, baliabide ekonomikoak eta sozialak eta naturalak babesteko eta garatzeko. Bizi eta lan baldintza duinak eraiki alizaiteko. Orain badugu bidea gure ametsak gauzatzen joaiteko. Gure etorkizuna erabaki nahi dugu. Herri gisa, zer izanen giren eta nola biziko giren erabaki nahi dugu. Dena erabaki nahi dugu. Beren eskubide guzien jabe izanen diren herritar askez osatutako euskal estatua eraiki nahi dugu. Demokrazia eraiki, sakondu, zabaldu eta errotu nahi dugu gure herrian. Herritarrei erabakitzeko gaitasuna eman nahi diegu. Demokraziaren garaia da. Herritarren borondatea errespetatzeko eta gauzatzeko garaia da. Erabakitzeko eskubidea egikaritzeko garaia da. Euskal bidearen garaia da. Muga bakarra izan eta ezagi behar dugu. Euskal herritarren nahia eta borondatea. Euskal Herrian bezala, Europan ere aldaketa politiko eta soziala gauzatzeko haize ufadak indartsu jotzen ari dira. Katalunian, Eskozian, Irlandan eta beste leku askotan erakusten ari dira askatasun egarriz direla.
menpeko izaitera eta bizitzera kondenatzen dituzten kate astunak hausteko lanean diardutela atxedenik gabe. Askatasuna lortzea ez dela kimera. Muga bakarra dagoela. Herritarren eta herrien borondatea. Horixe baita bidea. Eta muga, Europan eta Euskal Herrian. Herrien eta herritarren erabakitzeko eskubidea praktikan jartzea da bidea, eta herritarren borondatea da muga bakarra. Gure herriaren antzeko borrokak eta ametsak dituzten estaturik gabeko herriekin, eskutik aritzeko borondatea adierazten dugu, eta horretarako deia egiten dugu. Gure herriaren baitan, auzolana funtsezkoa bada, nazioarteko ekinbidean ere bai. Estatuetarat kateaturik behartuta dauden herriok, elkarlanean aritu behar dugu. Indarrak metatuz, sinergiak sortuz, gure herrietan aldaketa politikoak eta sozialak erdiesteko bidean. Zentzu horretan, eta herrien arteko zubiak eraikitzen joaiteko bidean, hitzetatik ekintzetarat jauzia emaiteko unea dela deritzogu. Eta hala, ekimen zehatzak garatzen joaiteko borondatea agertzen dugu. Horregatik guziarengatik, 2015-eko aberri egunaren aintzinean, ondorengo engaiamendua berretsi nahi dugu. EH Baik eta EH Bilduk, Euskal Herritarrekin eta Euskal Herriarekin. Lehenik, helburu bat, Euskal Estatua. Euskal Herrian dauden egoera desberdinak abiapuntu gisa harturik, abiadura eta prozedura desberdinez. Hiru eremuetako prozesu eratzaileek, prozesu bateratzailea osatu beharko dute. Bigarrenik, tresnak. Giza eskubide guziek ilako errespetutik, demokrazia da bide bakarra. Herritarren borondatearek ilako errespetua, hau da, erabakitzeko eskubidea. Erabakitzeko eskubidea ez dugu bakarrik Euskal Herritar gisa, Euskal Herri osoan bizi izaiteko aukera izaitea nahi. Euskal Herrian nola bizi nahi dugun ere, erabaki nahi dugu. Guk Euskal Herrian dena erabaki nahi dugu. Eta azkenik, herrien arteko elkarlana. Gurearen antzeko borrokekin eta nahiekin dauden estaturik gabeko herriekin, zubiak eraiki behar ditugu. Elgarrekin aritu behar gara. Sinergiak bilatuz. Eta zentzu horretan ekimen zehatzak abian jartzeko konpromisoa adierazten dugu.